Zuekin, Aitziber Garmendia, Mendizabal! Etorri zan Aitziber, Bilborroka, eta ziginen galdetzen. Hori. Urten zeinke etxetik. Eta gero hasi ginela gure hartin komentean, segaitxik pila hori, igual kostabiakon, armaizotik urtetio. Teamentua ez da generala baizik eta konkretua, pertsonen honetaz maite mindu naiz. Bai. Orduan hortik errexagoa da, ez? Ni botak hasten nintzen. Botaka! Eta askotan alfombra gorrien aurretik edo ondoren. Eta Aitziber doi edeitza, Jon Plazaola. Vale, mano kotxe hartzeko mun, esango dizut, hau palordi jos! Eta orduan zu etorri zumarretin ere bila. Orduan zure jungo zure bila, honez jungo zure bila. Entrevista guztitan, gomidatzen zaituzten leku guztietara zoaz beti, irribarre batekin. Ez eta esaten ni inorren referentzia naizenik, baina izango balima naiz, kausa justuen alde borrokatzen duen referentzi bat. San Juan gauean altsasun egiten dena da, parrandan zaudela, mozten duzu arbola bat ormendian, eta jartzen diozu gustoko duzunaren balkoian. Eta gertu ez ezkizu. 20 urtetik berako mutikoak. Perdona, ¿quieres rollo conmigo? No. Y con mi amigo, Malen Altuna, eta Aitziber Bajuna. Las rubias no son tontas, las rubias no son tontas. Las rubias no son tontas. Benetan, sabes? Bai, benetan! Gaztean, benetan sabes. Can you handle this? Aha. Vale. Aitzitxu! Hola, egunon, zaude superaktiba, balen? Ontxe kafetxo bat hartu barrina. Bai, besterik ez, bale. Hau bigarrena nirea. Bale. Ematen du aldrebes dela. Ja, ez, nik bat hartu hot, baina, bueno, eta goxin kostabiate altzeti, zeinetan altzauna. Ja, nire bai, altxatu naiz, esnatu naiz, tipo, ez nekiela nor nintzen, nunengoen, asteazkena zen, larumata zen, ez nuen ezer ulertzen. Egisa, gainera nik eukitxot alarma modun malakiaz. Jotozte Spotifyko malakiazen edo zein kanta. Burutik gaizki zaude. Azteate, sorgina piruli. Danielo, ez ama ez ziota. Zebaz ezuk enten hori, tia? Bai, pinitxe, malakiaz esnatzez ahoran, jup! Baina gehiagei, niri antxietate ematen dit horrek, bai, tia. errazai daukezo ansiadia saltzedana. Buah. Altzauna esaut, Eta esaut, venga, ba. Zago izuz gauza bat, behin zure Donostiko pixuan lo egin nuenean, Bai. malakia zeneukan ere alarma jarrita, eta izan zen, nire biziako eguniko kerrena, benetan, tipo, hola egon, de repente. Buah. Akortan, egixez, gaina zu logatu zinen, Bai. Dani altzauen nintzen da june nintzen. Bai. Da gainera ez ditxo, ez dut ipintxe bakarrik alarma bat. Ipintxe itxoaz hogei. 8, 15, bai. Ba, imaginau zorgin. Vibrazioak kentzen diot eta guzti alarmari. Ze vibrazioak ere ematen dit antxietatea. Ja. Buah, lokura. Bueno, gaur esnatu, jantzi naiz eta makillatzen nengoela, eroizait puto krema kamisetan, zakit ikusiko den. Eskari ez da ikusten. Espero ez ikustea, porque berria data super potxolita. zelako politxe. Automatiko batekin galdakako neska baten, hemen markak esan daitezke? Zin esan, ez? Bueno, interesa duenak Instagrametik idazteko eta esango diot, bale? Bai. Eta gauza oso politak dauzka. Oso ondo. Eta erori zaite hemen, baina nola berria dagoen, ez nuen kendu nahi, eskezak nuen erori. Ostras, zelako materialona, ez? Eta zeukan usain on bat. Bai. Galdetu behar diot nungoa den botatzen dion perfumea, porque, wow, usain du. Ostra, bai, usain igual duke. sobakan. Ez, usain hona duke. Seguro. Gainera duke lagun bati akordau eraizte. Ez dakit Bai. kolonia bardinera biliko daben, baina nire markineko lagun bati akordau eraizte. Vale. Bueno, banketi, beste behin, Aitzi komentan, euga, hamen dienpora bata, de repente mariskadi amigo. Total. Hasi bargara kalzotzak eta denakariko dugu hemen guztitxo da. Hartuko dugu zentoio bat eta hasiko gara. Eske, benetan, egunen baten irudikatuko tamen, holan, bandeja bat, aia, oiasko, lumagorrixo, ekarrik da, venga. Gaur Roianek, ekarri du gauza berri bat, direla banderillak, zer dau, Espanya, ze pasatzen da hemen, eta nik esan diot, niri asko gustatzen zaizkit, malen, zuri? Niri bai, asko pila gustatez. Baina, karo, hemen maigainan usaina ez da oso, onena. Eta goxeko behatziretan hemen ikusti horre banderillo. Probatuko dugu bat?
Bai. Hola, in extremis, ez dakiz esan nahi duen in extremis, baina. In extremis. Uf, nola zapetezen da. Goizeko beratzea dira, A ber. Oso ona dago. Hau oso ondo sartzen da. Kubata bat bezala. Gaueko 11etan eran dezakezu, da goizeko Egitxago zuela. zazpitan, mañanean ere bai. Osea, hau berdina da. Beti igual ditxot. Parka. Ez gaude behartuta hau egitera, bale? Ematen du baiet. Ez que bakizu zepastaten. Gauza bat oso na duenin, nahi barik urteate zari. Akorta zari, Txopeten kapitulu. Txopeten kapitulun majisimuk ekarri bela. Gaztatarta bat kriston gozu. Bueno, agonitzela kapituloko minimo 20 minutu. Minimo, Exagerado. Bueno, total. Oso gozuk. Aspaldixo nabil Hildak jaten pilo bat. Ai, ze onak. Ez que kriston gozu di. Ua, ze onak. TikToken kulpia baina. Ze beti guztau izatez Hildak, baina aspaldixon TikTokek akorda bera izte. Zeba romantizatu dira inbeste. Ez dakit? Ez fiatu sekula Hilda bat tatuatuta duen pertsona batetaz. Nok deuke Hilda bat Orain modan dagoela jende askok. Flamenkoak bere garaian bezala. Hilda bat tatuatuta. ¡Qué susto! Pentsabot. Eta flamenko bat. Baina, ikusi neban aurrekun, Inditexeko denda baten, jabero bat, Hilda batena. Erostekotan egon nintzen, Oso polita da. Bai, benetan. Tia, baina Hilda bada. Bueno, sin más, Da, de repente kafea, pues oso ondo. Bueno, total. Aitzi, zelan hasti? Ba, ondo, guai, lanpetuta, baina pozik, ez? Ai, zerbait kontatu behar nizun. Ah, bai, zenbat denbora daukagu. Gitxi. Eta orain, 3 years later. Gitxi. Vale, harin, zer? Bai, erretzeari utzi diot. Ai, kari! Erretzeari utzi diot. Nire azken zigarro gaur goizan, ez broma da. Ah, Ez vale. duela 3 edo 4 edo egun ja ez dakit. Vale. Guau, eskak, guau, fufu, nagola. Baina Aitzi, nire galderi da, erabaki hau hartzeko laguntzan bat edo jaso bizu, edo tratamenton bat edo zozer, edo zure kabuz Burue. Buruakarrik. Voluntadie, bai. Vale. Bueno, Bai. ondo behintxatzate, nik babeste zaitxut. Badakit baiet, badakit baiet. Hombre, eske, bai, egisa, manifestazio bat egongo balitz horren kontra ni jungo nitzake. Bueno, zuk Lehenengo filan. eta nire osasuna nahi duen Bai. jende guztiak. Baina Bai. egia da lagun batek esan zidala aurrekoan. A ber, Aitziber, nik babestu egiten zaitut. Orain, egon behar bazara normalean, baina nazkagarriago, nik animatzen zaitut erretzen jarraitzera. Eta esan nion, aitzaki oso ona da. Bai, benetan, eske, claro. Behitxo Aitzi, baki zein gen. Ez dakit honek luzerako balixoliken, baina plazo motx batako balixoko dau. Zigarru baino, aukeratu zehaz nahizun ordezkatu. Txotx bat jarri nuen aurrekoan nagoan. Txotx bat. Bai. Txotx bat. Txotxa. Vale. Bueno, baina eske hori... Txotxa baina eske palillo. hori horrek balixotzu benetan. Bai, Vale. bai, antxitateak kendu zidan apur bat, Vale. lo pasa ematen nuen nik ganadero bat, osea... Ez atajuna, ba, ez da gipa, zigarru erretako gudukezu, bako txipa. Ez da gipa, txokolate Opa. pixkato. Moza! Zen azkatizka. Hola. Aizki, tío. Bueno, Vale. total. Bai, bueno. Ondo posten aitzi, a ber, Eskerrik asko. zenbat agunte osun. A ber, ze esan behar nizuen, karo, entzulei aipatu behar diegu, Ze? Aitziber Garmendia, 80. aldiz podcast hontan, erabaki dugu ja gure armairutik ateratzea, giltzapetik askatzea, eta hau izango da, Aitziber izango dugun azken aldia, ze eske Bai. ja ez dakit, egin marko diogo autonomo kontratu bat, edo, Lantaldian parte daia. desde luego, bai, bai. WhatsAppeko taldin sartugu, eta hemendik aurraia, berabe, bai, Ta guk ez daukagu lotxarik, Aitziber beste behin gonbidatzeko. oingun pagau itzau. Aurrekunez? Eske ja, Aurrekunez. iruditzen zait, ja, Oingun hau da. onartzogu pagau itzau. Pagau itzau asko. Ke ba, ez dut asko pagau. Digo, Pagau bueno, itzau- ez dago gaizki, Ez esango dago dizut gaizki. ere bai. Ez dago gaizki eta gaur gainera banketi eukeu. Karo, eske, atzo aitak. Baina nola ez dira nahiko joan Claro. bankete honekin? Digo, pues que Hau también es jamoi verdad. omen aurri neukitxe. Bueno. Vale, galderi. Maria Galdeanok bialduzku galderi. Guazen. Ole! Ole. Kaixo benetan zabiz, Maria naiz eta nire galdera da. Aditz bat, aukeratu beharko bazenu, zein izango zinateke? Izan, egon
edo irudi edo iruditu. Hau da, ser, estar o parecer, eta zergatik. Ai, eskerrik asko, Maria! Galdera rebuzka haue, Bakize hona zen pentsan, ixe maite galdean, esko ixe torriat. Egia da, sola! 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 Ai, eskerrik asko, Maria. Maria, maite. Sola! Maite, vale. Bueno, Itziarrek erantzungo dugu. Eta, Malen, elkarrizketarekin hasteko, segin behar dugu. Egiturarekin! Zeba harritzen zaitu eta ekstitatzen zaitu hainbeste, hori ez dut ulertzen. Bala, ber, prest? Egiturarekin? Jarraituko dugu. Heldu da, gure potxoka favoritoa. Zaldibitik, Donostitik, edozein zaiotik, Arizonatik, Tanatorioko, Harreratik, xuxen, baina xelebre, azkenean, benetan zabizeko armairuko giltzapetik askatu dugu. Hau egiten diogun 80. aurkezpena, más o menos, eta espero dugu azkena izango dela. Berak indar gehiagorekin espero du. Hala ere, gurera gerturatu da, beste behin guk gidoiak ez prestatzeko aukera zoragarria da hau. Eta de hecho, aurkezpen hau mierda bata Euskal Herri osoak ezagutzen baitu bere kurrikuluma. Plazerra sekulakoa beste behin, bera gonbidatzekoa, zuekin, Aitziber Garmendia, bendizoga! Potxoka! Euskal Herri guztiak ez nago ezagutzen, kontako izuet mierda bat. Bai. Lehengoan, zinemaldiko Euskal Zinemaren galako hortan, Victoria Eugeniara sartu eta Itziar zijoan ere aurretik atientza. Atientzara zioten elkarrezketa bat, elkarrezketatuzun. Bai. Eta berekin kamaran zeon mutilak, esan zian, markatu gero galdera batzuk erantzungo dituzu, eta ni, bai, eta pixka bat etxoin eta Itziarrak bukatzen dunean zuzuatz. Eta ni, bale, eta neskiratan egon, etxoiten, bestida de txikle de fresa. Ai, oso guapazen den. Eta esateit, zemuz, zinamaldi hontan lan pila batez, eta ni zen nion, bueno, neurrin, oza, esan dut belodromoko aurkezpenak egiten ditut, baina ez hainbeste lan. Eta, derrepente esantzun, Itziarra gero nagore daukat, Dani. Broma izango da, nagore bururekin, konfunditu zintuzten. Ese momentutan esate. Eta esan nion, igual bain da momentua konfesatzeko, nik enion esan nagoren nintzen, barkatu eske ez nahi nagore, Aitziber nahi. Ze ona, txabal. Eta, derrepente tipoko laintzuna, ostia, barkatu, ze apuroa. Pentsatzen hona, apuroa niretzat. Karo, eske literal. Bai. izango eta izan. Ez dakit, beak apurua eraman zuen, Bai, eta egia da, neri gertatu lekidaken zerbait dala, porque nik arpeiak seitun konfunditzen ditut, supertxarra naiz, eta beti ematit kriston apurua elkarrezketatan edo hola, pertsona hori konfunditzeak edo ez ezagutzeak, eta Niri behin pasa baten, Piskat poza mantzian esaten pentsatu nulako, etzain nahi bakarrik gertatzen, beste gire gertatzen zaie. Baina pen horren gainetik gero etorri izan, kiston, zaskatakoa, nire artista egoaren zaskatakoa, esan, ostia. Ostia, tio, kauela letxe. Eta bezautu, kauela letxe. Niri hori pasabiaten, da gaina zinemaldixen. Bai. Pasabiaten. Bai. Norekin, ez daiteke. Ez da, nik eneban esan zen. Nagore pentsatu zen Aitzi berzala. Imaginatzen. Bueno, zemuz Arizona. Potxoka! Nagoreri potxoka deitzen. Pasau baten aktore bataz, baina nik eneban ezautzen. Bueno, sin más, eta bai, ridikulo bardine. Bueno, eske gertatzen die, eta zelujoa nagorerekin konfunditu nindutela. Zelujoa. Baina bai, momentu gapuroa izan zan, esaten digute bai antza. Bai. A ber, bere lankarga berdina tokatzen zaidan. Ojalá bai ez. Lehen hemen mikroaurrean komentatzen genuen 3. aldia, hau, zure hemen podcastean, eta lehenengo aldia egon gara pentsatzen, izan zela Bilborrokeko atal hortan, de hecho entzun gai daukazuela, entzun nahi baduzue, eta barra egiten genuen ze gaia izan zen, Aitziberrentzako famatua izatea. Zuek, ez baina ez da bakarik hori. Osa, atzogabaz, imaginau ni ordu batetan oien, derrepente etorriaten atakerreza bat, hoxe gaitxik ze asinitzen pentsean. Etorrezan Aitziber, Bilborroka, eta ziginen galdetzen. Urten zeinke etxetik. Etxetik urtea zarenin, 60. Eta zer antzun unik, eske nien izuatzen hortaz. Barrezka, zizinen dakortan
dana kontau zendule Ana Milanaz biluk izendule kapitulon bat paparatzixekin. Bai. Eta galdetzen, aitzider urten zinkeitxetik Claro, paparatzixekin claro. daukezu zeitxi. Pentsa Ana Milanen adibidea jarri behar izan nuela, pixka bat zuen espektatibatara gerturatzeko, pentsatzen hon baino. Neska ez pentsatzen duten nintzat. Ze xaladak, ze xaladak. Motza ginela. Ez, pentsatu, de hecho pentsatu nun, ostia, ze frikada maravilloso da. Baina me Hirugarren encanta. aldiz etorri naiz, seinale gustora egon naizela. Hori egia da, baina ze graziosoa gure famatuaren erreferentzia dela Aitziber Garmendia, eske egia da. Eta pentsatzen zenutela ezingo nula etxetik atera. Nik ez dut uste hola pentsatuko nuen, baina karo, gaia defendatu behar genuen. Defendatu behar zen hori. Que si alfombra gorria, akordatzen naiz, bueno, vaya puto cuadro. Azpigaixek paparatziak. Ezagun egia izan, etxetik nola atera. Alfombra gorriak, fotokolak, baina asmatu zenuten pixka bat dianan, zenik garai hortan banebilen terapian tratatzen alfombra gorriek sortze zidaten fobia hori. Egixe. Orduan asmatu zenuten, ez zineten hain urruti bililo, pasak ez nintzen zuek uste zenuten bezain zaun eta famatua. Zelako naiz izan hori, tio. Bueno, gaurko elkarrizketa esan dizugu aitzi izango dela, literal hemen jartzen du berbenir. Vale, oso ondo. Eta egia da, bai, daukagula interesa, nola zauden jakiteko, ze hori gonbidatu guztiei galdetzen diegu, eta gero ere bai, zertan zabiltzan jakiteko. Hori da. Vale. Hasikoa galdetzen zelan zau esan, zelan sentitzen zaren. Oso ondo nago, bai, nekatuta hori egia da, baina lanean postik nago, momentu personal ona pasatzen nahi naiz. Kanpora gehiagi behiratzen ez belin badet, atzo santzian terapeutak notiziak aldan gutxi ikusteko, ze asko eragiten didateia, ni pertsonalki bestela oso ondo nago. Eta profesionalki oso momentu goxoa bizitzen nahi naiz, disfrutatzen nahi naiz, hortaz ere. Orduan, bueno, bide berri bat ezain berria, baina, bueno, igual ate diferenteekin. Ze proiektua zabiz oin? Guain nao, bueno, antzerkian nabil jiran Arizona antzezlanerekin, Plazala eta Bio gabiltza. Altxasura zatozte, ez bai. Ze fetxatan. Ze profesionala naizen. Ez dakiela. Eta leharti baire, kasualidadez? Igual, bai. Venga, Ba, gero zelako barrika horretu repasatuko zuen ditugu agendak eta esako Oiane, dizugu begiratu batzen. mesedez Arizonako zeran, instan, mesa. Bale, eta Arizona? Arizonarekin, eta gero plastikoz koloreak, badakizu plastikoz koloreak inoiz ez dile bizi izan, ez da, titulo luzea duen funtzio politxo horrekin, gabiltza baitare jiran, Mireia Gabilondo, Telmo Irureta eta ni. Urriako 25. Urriako 25, Arizona altxasun. Bueno, eta ze gehiago, Muertos SL-erekin zabiltza orain edo? Bai, Muertos SL-ekin suposatzen da hasiko gehala azaroa bendu parte hortan, laugarren temporadarekin, baina oraindik zai gaude, Grabatzen. Bai, Ai, bai. Zelan loreaz? Oso ondo, oso pozik, eta bi euskaldun izatea Ja. gainera beti lagungarri. Egia da talde guztiakin oso rollo ona sortu dala, eta ez dagoela bat esatezuna, honekin ez, danakin oso pozik. Orduan, hori ere balore bat da, ze azkenean etxetik kanpoa jute zeanen da esatezula, ezagutzen ez deten jendearekin arituko naiz, zen muz, eta ondo tokatzen zaizunen esaten duzu, ze ondo, ja lasai nao. Bai. Da etxetik kanpora juntzaren momentun sentidu izezu hori etxetik urten eta derrepente fokuk, paparazzi xerian afamil, sentidu izezu, Madrien zau esela. Sentitzen dut baino ez. Etxetik atera da inorre zautu zaitunik ez, ez da ondokoare. Movistar ere? Ez, ke ba. Bada beste plataforma batzuan egoti da, bai. Bai, Netflixekin igual gehiago notatu dugu jende gehiago ikusi dula, baina Movistarren ibili ginean. Netflixen ere dago? Ez que Netflixera pasa dute orain. Bale. Bai, lehenengo 2 temporadak Movistarren emititu zien, eta 3. ja Netflixen. Ez dakit hor negoziazio kontu bat edo egonda, eta Netflixek hartu du. Orduan, hor bai ja notatu deula, jende gehiago ikusten dula, mundu guztitik mezuak iristen diela, eta hori bai, hori politxe da, nola bai zure lana, zure mugetatik kanpo ere, oso kanpo ere, ikusi dala jakitea, eta gustatu dala jakitea. Ni galdera bat daukat, Olivia deitzen da pertsonaia? Olivia. Osea, pertsonai hori zuk orain interpretatzen duzun moduan eman zizuten, edo hor zuretik ere badago zer? Bai, a ber, egia da
gioiak oso ondo idatzita zeudela. Nik gioiak hartu nitunean da irakurri nitunean parre egin nun. Eta ja hori da super seinale ona. Ze badakizu ja gero sortuko dela beste zerbait ekstra bat eta funtzionatuko dola. Baina gero egia da, personajeak pista asko zeuzkan, tanatofoba da, hipokondriaka da, badakizun dela norbait beldurtia. Orduan, ja fisikoki jaztea, aktoreari dagokio, eta zuzendaritzari, noski. Fijatu nintzen pila bat nire lankideak ze personaje zituzten, adibidez, tanatopraktoreen kasuan, ze bereekin noten naiz gehiena, dia, Manuela Adriana Torrevejano da, tipa bat oso seguroa, autoritaria, eta Abel da norbait, oso rektoa, oso hola di joana, baina rekto biltzen da hola, orduan pentsatzen nun, Olivia izan dadila, zerbait, kontra jarriko duna, hori, orduan, beti da bilola txipitakin bezala, begiak, hola, xabalik, korrika txikiak egite. Ez oso nada, increíble. Hortikan sortu nun, eta gero, aparte egia da zuzendariak dira marabila bat, marabila bat. Eta oso horrexi da horrela lan aitea. Itzi, eta bitzu gutemi aurrekun komentari xutan promun ipin izen dule... Armarioarena? Bai, ipin izen dule, armaixotik urteti hainbeste kosta batela bain barriro armaixun sartu dozu. Bueno, jakin izuela, atagule armaixotik, amenda armaixotik atata. Askatu! Atera itziber armariotik. Itziber gate. Da gero hasi ginela gure hartin komentean, segaitxik pina hori, igual kosta biakon armaixotik urteti, o txiste itxeko da. Ez bereziki, etxeiden bereziki kostatu, baino txisteak grazia intzian. Esan, armario baten barruan, orain, neska. Berriz ere. Ez bereziki. Oso gauza naturala izan zen eretzat, eta nire ingurukoek ere ala hartu zutenez, etzan dramarik sortu zentzu hortan. Bai, ni nire buruarekiko ez zanun, jolien sortzi urte honaiz mutil batekin orain ze pasatzen da, baina jazta, hori, behin duda hori edo bildur hori gainditutakoan jazta, etzan naturala izan zen. Nik zagin nola egingo nuken, sikiera, ez? Zait. Bueno, ez da sekula jakiten. Ez que nik uste, momentu hortan, ez dezula, planteamentua ez da generala baizik eta konkretua, pertsonen honetaz maite mindu naiz. Bai. Orduan hortik errixagoa da, ez? Derrepente ez dezu esaten, batzutan bai, klaro, baina ez dezu esaten genero hau gustatzen zaite, beste genero hau gustatzen zaite. Pertsona honekin maite mindu naiz, eta gauzak bizitzan beste dana bezala, konkretatzen dianean asko zerrexagoak dira. Zuk orokorrean ikusten duzuen perspektiba, igual gehiago agobiatzea denakin, ez? Urrungo astean daukat hau dena. Eta en cambio esatezunean, bihar hau egin behar dut. Eta biharkoa pasaiten da, eta torretzi, eta ez da pasatzen. Ze interesgarria perspektiba hau, ez du sekula pentsatu. Bai, nahi launtzen dit pila bat, ze bestela agobiatu itxen nahi. Nik urriko agenda behiratzen badet, eta ikusten bali badet, egun guztiak gorri zitu dela lana gatik, eta ez daukadala egun bat libre, agobiatzen naiz asko. Eta en cambio egiten bali badet, bihar daukat hau, eta biharkoa egingo dut. Horrek tensio pila bat kentzen dit, ze egunekoa, eta pasatzen zuat. Karo. Igual eskiatzera jutzezenean bezala eta aldapa handi baten aurrean zaudenean esatezula, ez naiz kapaz da izan behar hau geisteko. Eta gero geisten hastezea eta zuatz horrera begira eta bazuatz. Osea, aldapak bere osotasunean bertigo gehiago ematen du. Egixe, baina batzuen kostean da zentreti hortan, Sandino, batzuen zentreti hortan da, aztena beti aurrera begire, eta hau da noi, eta behitxu, eta hau pasean bada zer, eta puf. Eta horrek sortzen du ansiedadea, kristona, sekulakoa. Eukutxo zu ansiedadiz? Bueno. Bai. Vamos. Bai, kriston pila. Asko, gaina konturatu gabe, etortzen zait, eta esaten dut, badator, osea, ja, badaukadanean konturatzen naiz. Gero ez da gutxiago, egia da terapian landu deten zerbait izan dela, eta iruditzen zait gaur egungo gaitzik handiena ansiedadea. Eta errezena, osea diot, pairatzeko errezenetako bat, ere bai? Baina denok daukeu, eta ez daukala pentsatzen dunak ere, igual izan du episodioren bat, baina igual ez du jakin hori izan dela. Eske bizigea etorkizunera begira. Eta zuen belaunaldia gainera horrela ezi dute, etorkizunera begira, bueno, gurea ere bai, baina igual zuena gehiago. Etorkizunera begira, kanpora begira, sare sozialei begira, honek gehiago daukazuk baino, guzti horrek sortzen du espektatiba faltsu bat, eta horrek ansiedade asko ekartzen du. Orduan iruditzen zait oso importantea dela orain hemen egotea, eta punto. Eta gero ja etorriko da biharkoa, baina gaur orain hemen. Ez dakit zure ansiedadea nola sentitzen duzuzuk gorputzean, buruan eta baldin baduzun beti, reakzio fisiologikoren bat. Nik fisko batzu montatzen ditu. Bai. Baina zarre.
Ez. Oain ja ez, baino, oain dela urte batzuk arte, ni botak hasten nintzen. Botaka? Bua, hori Bai. nire ezagun batien pastakon. Bai. Eta botaka, eta... Botaka. Bai. Orduan, eta publikoan gertatzen zaizunean, oso inkomodoa da. Osea, ni publikoan ez dut egin botaka, baino komunea jo naiz korrika, ezin izan dio dalako buelta eman horri. Ostras. Eta askotan alfombra gorrien aurretik edo ondoren. Horrek sortzen zidalako ansiedadea. Wow. Eta Bai. bazeneukan moduren bat hori kudeatu alizateko arnazketekin edo denalakoa, behar bada entzuleren bati, lagundu aldiona edo, berdina pasako balitzaio? Ez neuken modu magiko bat hori kudeatzeko, baina baneukan gauza bat oso gaizki egiten nuna, horren kalterako zana. Eta zan, disimulatzen saiatu. Karo. Vale. Nik ez daukat remedio magikorik, baina bai esango nioke ez saiatu disimulatzen, ez saiatu dena ondo dagoela egiten. Asko zerrexagoa da, eta netzako eraginkorragoa zan esatea, ensegia de episodioa pasatzen nahi naiz, bota gure daukat, momentu batean juningo naiz. Eta hori esaten nunean, pelota txikiagoa egiten zan. Orduan, bakarriko da, igual. Vale, oso ondo esan da, bai. Vale, listo? Vale, elkarrezketia lehenengo partia maitxugu, arrozalireko, yes. Esan ez, zela pixkat etorriate. Bai. Hemen da itxetu? Niri botagura baino mareoak, eta Bai. konortea galduko banu bezala. Hori jende asko gertatzeo, igual hori oiko goa da... Ez dakit, ui. Bai, tarnas falta eta hola ez. Hori da, bai. Ni larritxasune tortate. Mitiko autobuseko larritxasune, bai, botaka guri. ¿Ves? Vale, bueltan a Rosalirekin gatoz. A Rosali. Gastroenteritisa baino kerragoa den robo. Vale, bueno, vuelta a Rosalias. Eta itzi zema guzteako na Rosalia. Arzalia. Vale, gainera, gaur, bueno, ez dakiu zekarrizko, baina seguren hijo kotxun bat edo izango da, guazen entzuta berse dinon. Bai. Rosalia. Aitzi berri polemikarik ez. Kaixo aitzizita bonitita zela aik zamatxi. Nik uste dagoeneko lan taldearen parte zarela zuzeu erekak mendita. Beraz, ongi etorri hirugarrenez benetan zabizera, eta baita Arrosaliren erreinu kristalinora ere. Jainko sazara niretzat aitzi berzitak garmendita. Zeuza neure bisotzeko larrosi, zeuza neure odola, neure gorputze, neure dana, neure teso oruzaioz. Beatu zelaik duzen jantzitxe. Enfin garmendita, gaur zuen sormena aterako dut maigainera. Bakoitzak berba bat esan beharko du bestearen segidan, eta guztion artean historio random bat osatu. Ulertuta? Ulertu ez da honek bisak esplikakora be. Bueno, agur raitzi berzita bonitita, agur eta ondo izan. Eta gogoratu, hau pareltuna, hau parelordir eta hau pariru irukisetako sorgin aspertua. Eta hau pa mitoaroa. Eta arupa ondarruko lasune ellos. Agur. Egun baten edit ikusi, Rosalia nola prestatzen zuten, bale? Tipa bada, robotua da. Ja, tipa bada, baina bizkaitxarra da. Ez da malen, Ez. Baina hitzeak bizkaitxarra dauzka, eta beti imaginatzen dut horren atzean daun pertsona Rosalia sortzen da pentsatzen izango da. Gentik ez daki. Sekreto bada, inok ez daki. Ez daki Zeinote da. Bai. Ez dugu esango. Nik pertsona bati desbela honotzen hau beregunin. Baina ez da ondarrutarra. Bueno, proposatu digun jokua. Vale, super guaixe, vale. Orduan izango litzake. Nik ezagut berba bat, eitzik besta, zu besta, eta holan historixa bat osatzen goiez. Bai, Vale, saiatuko gara alik eta randomena egiten. Vale, eta hitz bakarra esan de behar deu, ez? Bat edo bi, Vale. zein geu. Bi esan ditzakegu. Vale. Bai. Aukeratzeko bat edo bi. Ze imaginau, egin zuen, ez dago esango claro. danak egin da besti. Claro, Hori da, vale, ados. vale. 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 Venga, ba. Hasi zu. Hasi zu. Vale. Piztinan, Igeri, egiten, Nengoela, ikusi nuen, kaka bat, airean, airean. Son Goku, Kakaren, gainean, eta azpian, ume bat, dantzan, ahoa zabalduta, eta Son Goku, eta kaka, umearen ahoan.
Baina mierda! Vale, zuen gauzatxu bat, arrosalin joku etxako guztau. Txarto urten da. Txarto urten da, ez teuke grazik, orduan zati bat zartukeu, eta pentsagu kolmi eitxi. Zer niri pilo agostea. Pentsau zu. Pentsau zu. Aitzi baina barratzu di. Bai. Vale, a ber, orduan, berbak ipini guzia. Berbak di, Metamorfosia, H2oko sirenina, haupa elordi jos, saldiko maldiko, Vale. eta asune. benga. Eta itzi berdoi edeitza, alegin egin gogu Jon Plazaola. Vale. Aitzi, esan. Pilit! Zemuz! Ondo, eta zu? Ondo, ez eske pentsatzen naiz gero nola iagoatzen funtzioa, karo, ni disfrazata jongo naiz aldibiko festatik, orduan pixkat igual metamorfosia imarkoetan. Vale. Zuri importa zaizu disfrazata aiatzen ma naiz? Ez noski. Osa, a ber, enaiz aioko en plan H2eko sirenina. Jongo naiz de fama a bailar. Nola junbasa disfrazata. De fama. Fama, bakizu nola dan kamiseta hola otxenterokin da burun asune hola goma handi batekin da hola. Bai, Vale. Bai. Vale. Bai, fama. Bai, hoi da. Fame, hoi da. Fame, na. Ba, hola jungo naiz. Igual nagorekin jungo naiz kotxen da, bestela zaldiko maldiko nahiauko naiz. Zaldiko maldikon? Bai, bale. Ez dakit, iritsi zaldiko maldikon, baina, bale, oso ondo. Vale. Nagorekin kotxen o zaldiko maldikon, ez da? Bai, hoi da. Ez termino medio igual, Bai, por lo que sea ikusten bet zaldibitik ez nola kotxen atatzeko mun, abixatuko izut, bila etortzeko, Ojo, kontrolakin eta? bai, horretik, osea, nik ez banau kotxe hartzeko mun, esango izut, hau palordi jos! Eta orduan zu etorri zumarretin ere bila. Vale. Vale? Orduan, ze jungo naiz zure bila, o naiz jungo zure bila. Ez dakit polit, ba... Ez, igual ez etorri. Así sea ya chiquite o no? Ez nau zaldi beno handio, benetan. Bakit pentsa dezula musikorra naula, baino ez nau gozaltzen nahi nahi dio. Vale, nahi kontu. Vale. Gero, bazpare biali WhatsApp bat ez zaitela oso. Normal. Vale. Eskarrik asko polit. Zuri beti. Muixu familiri. Aio. Aio. Quedaste hona, chaval. Pelordi Dios! Inmutau ez tain. Nik uste harrapatu gaitu. Bai, atrapa bi gaitxu. Ai, ama. Abisa baina, Ja, igual esan dira. Bueno, pillau gaitxu fijo. Bidaliko diogu foto bat. Bai. Azalpen gehiago eman gabe, osea. Pilit, eskerrik asko, muixu benetan zabizetik. Hola! Argazkia. Ai, ama, buah. Bueno, listo, amaitxu ingau, arrosaline, eta bueltan gatoz, elkarrezketako bigarren partiaz. Zer diogu? Zer diozu? Bueno, elkarrezketaren bigarren partea. Bai. Eta hemen gidoien daukagu jarrita berbenir. Berbenir. Hau da, berbenir, Bai, bueno, berbenir eta ere jarrita daukagu beste gauza bat. Guztiari baitz esaten dio, hori duko ipinitxa. Bai. Vale. Ze, ez da hau tipiko orain esaten dena, ai, eske ez dakit ez esaten, tal, ez dakit hori zure kasua den, baina gurea gehiago da, zaude, entrevista guztitan, gonbidatzen zaituzten leku guztietara zoaz beti, Dana jutesa. irribarre batekin. Minorixanen babesa beti, oza, minorixanei babesa mototzezu, leko dan eta jutesa, eta nintza. Esan egot, baina ez bakarriko lan superrebento handixeta eta bilborroka etorri zala gure kuadriako bakarri jarraitza gino esenin. Bai, Eta entzubala galderi etxetik urtea zarenin zeitxozu. Bai, eske total. Ez que ze majak. Bueno, baina ez nao, osea, nao iristen naizen guzti hortan, da, leku askotara naiz iristen, eta hasi naiz nire buruari ere hori barkatzen, ze nahi dut, hemen dago manifa, hemen ez dakiz zer, eta denetan egon edet, batzutan ez da posible, baina, bai, nik uste, beira, ejemplo ematea, referente sano bat izatea, nik uste denon eskutan da on zerbait dala. Eta ez dut esaten ni inorren referentzia naizenik, baina izango balima naiz, behintzat izan nahila referentzi on bat, eta kausa justuen alde edo borrokatzen duen referentzi bat. Ez da beti errisa,
Ze, gero askotan besteengatik borrokatzen dezuna zure buruagatik ez dezu iten. Zure burua ahazten zea askotan. Orduan, neurri hartzea askotan ez da erresa. Baina hartzotzezu neurri xe? Ez, beti ez. Beti ez. Horregatik, eske bizi hau azkenen da asignatura konstante bat, eta batzutan jutezea gauza batzuk ikasten, urrengo hilabetean beste batzuk ikasiko dituzu, eta urreko hilabeteko aztuko zea, saiatzen naiz nire buru ez kastigatzen, baina batzutan iristen dauen egunan bukaera, eta esatet, ostia, tio. Eske da nintza, rato bat niretzako. Eske, leko danetan, baina ez da, hainbeste esatea zopan ere badago, mitiko, esaten den bezala da, osea, komprometitzen zarela gauza askorekin. Hori da. Bai. Eta ez bakarrik, eske esan dako, ez bakarrik gauza kristonakin, instituzionalakin, makro gauzakin, ez, osea, igual de repente ikustozule, ez dakit, super evento random baten. Bai, baina askotan eventu txiki hoiek edo random hoiek dia gogo gehien ematen diaten gauzak. Zuen gana jo nintzenen bezala, hasierako aldi hartan. Ne horre kuriositatea handia sortzen ziten, da ikusten zintuztedan, da esaten hon, ze majak, ze txuku nahi dian lanen, ez mat ilusio, hasi berri ditako ilusio hori, eta kontagiosoa da, eske nola ez nintzen majungo. Eske oso kontagiosoa da ilusio hori. Eta ikustozu zure ingurun jenti juten dala bai, o... Ez, bai, batzuk ez, osea, batzuk, eta etzak ezkirutzen, lehen esten dute beraiek lehenbizi ondo egotea, eta atxeden hartzea eta hori dena, nik ere askotan lehen etxi beharko nukena, eta beste batzuk, nerekin batea datoz, gerra guztietara. Bai. Ja. Ze ona. Bai, denetik daukat inguruan, eta eskerrak ze bietatik edaten dut. Nerekin batea datozenekin emozionatzen naiz pila bat, eta lasaiago daudenekin ere kontagiatzen saiatzen naiz pixkat. Gai apur bat aldatuz, nik galdera super random bat daukat, baina da, badago, edo bazaude obsesionatuta zerbaitekin oraintxe bertan, serie bat, liburu bat, zerbait, jateko bat, osea, zeintzuk dira orain zure obsesioak? Obsesiorik ez dauket, baina... Ze gai aldaketa derrepente. Ja. Utzi zaitut, plaka. Osea, iruditzen zait obsesionatuta egoteko zerbaitekin ere behar dezurla denboraren lujoa. Ja, erixe da hori. Ez dauket hori, baina eukiko banu, seguruenik erakurketarekin. Bai egin dut zerrenda bat, zinemaldian ikusi ezin izan ditudan pelikulekin, da ikusi nahi ditudanekin. Eta orain nire obsesioa baino gehiago, nire helburua, pemotzera, da pelikula horiek denak ikustea. Zineman. Vale. Eta adibidez baukezu lan jateko ikopses naute zauzenik edo, ni justo gona pentsa ni Hildak ineuela espalixo. Asiran aipatu ditugu Hildak. Bai. Ni, eske, karo, janari asko gustatzen zait. Oain adibidez, ez dakit hau noiz emango duzu, baina oain zaldibiko festak die. Eta zaldibiko festatan, mondejue. Zer da hori haitzi? Mondejue ez daukezu probatuta. Buskentza. Buskentza, mondeju... Ama, nire lehenengo biberba ez ezagunen. Badidez, odolkiaren estiloko zerbait da, baina odolkia txerrikiakin ikendan bezala, mondejue ardikiakin. Guk txuri jaten dio, baina beltza ere badau. Badakizu zer de morcilla? Bai, odolosti, betiko odolosti. Baina ardikiakin egin dakoa. Odolosti da txerrikiakin, eta, txerrian odolakin, eta mondejue ardikiakin. Fuertegoa da, odolkie baino. Eta hori jatozue jaixetan? Dago, haino ona. Oso ona da. Bai, Baina nahiari ere asko gustatzen zaio. Oso ona. Baina egia da potentea dala, igual ez zaio mundu guztiei gustatzen. Oso berezie da. Eta hori herri baskari xen? Bai, eta pintxo bezala, eta aurreko asten aman etxea jo nintzen zaldibia, eta mondejo garri ziten, da hori izaten danetzako. Karo, nola garai hortan bakarri jaten dan, edo bentzat gukala jaten deun, bada kapritxitoa. Ostra, proba ubikot, ez? Ze goze. Mondeju, Venga, urruna, laugarren aldiz entortzen eitzen ekarriko izuen. Mondejue probeta! Mondejue. Ez da zure jateko gokoena babarrunekin batera hori? Bai. Amak lehengoan hoxe jarri zian gaina, babarrunak eta mondejue. Ligeroa. Hori bai, goizeko amarretan ondo sartu goritzak. Eta jaixi buruz gabizela itzi, zure herriko jaixi zelako dizekuloena jun zaldiko jaixeta. Oso ona, zaldiko festak oso onak die, bai. Bai, urrin izetan die, oantxen, eta, herri giroa da, eta egia da baita ere, nik aukera bakarretako batola herria juteko eta eukitzen detena, bakarretakoa, esan dut, parranda juteko,
Zaldibiko festatan izaten dela. Osea, urtean zehar juten naiz familia ikustea edo launek ikustea, baino ez nahi bezain beste. Eta Zaldibiko festata jutea da denak herri guztiek alen ikustea, ambiente oso nadau, kuadrian eune adibidez netzako nire favoritotako bat izaten da, herri bazkarie kanpon egin, kaleko giro handie, eta herriebea hain politxe da, dana hain bilduta dago, festan ibiltzeko ere zoragarria dela. Ke guai. Eta herrixen jente asko azeruteza, edo bakarri zueko harriaz egoteza, edo dinot jente asko urratzeatzu... Bai, karo, eskerrikok betikok die. Bai, ordu, ni nire kuadriako kineoten naiz, baino aprobetxatzet baita urte guztin ikusi ez duten jendea ikusteko, saludatzeko. Egia da oso maiteatu esentitzen naizela, eta antzerkira juten naizenen Zaldibiko antzokira beti etortzen die, eta beti hor daude, eta oso politie da hoiz sentitzea zure herriaren aldetik, ze azkenean, oin dela 15-16 urte, ez dakiztu bain dela zenbat urte, Zaldibitik etorri nintzen Donostia. Adibidez, Zaldibin zaudenean, imaginatu zure amarekin hor, kalean ez dakizter, pasatzen zaizu mitiko etortzen dezaizula senyora bat, eta Mari esaten dio, nola ziden, edo hori ja pasatzen nuen. Ez ez da. Bera, nola ziden ez zait pasau ez da 10 urterekin. Baina... Nola ziden ez da izarola komentario bat asko entzun dutena. Claro, es que justo, neri amaren dendan hori pasatzen zait. Ta nere erantzuna beti da hori, justo hazi. Bai. Sauruk ez. Bai, baina geda bai jendea etortzen dela eta, bueno, bidea esaltzei zuaztu da, ez nola ba, herrirako bidea etzaitaztuko inoiz, baina bai, komentari. Nola zidan, bai. Si estás igual cuando eras una cría. Aurpegi berdi. Edo esate, guk hau azten ikusi deu, eta pentsatzet, ez tezu asko ikusi deu. Ez dizu lan handik eman ni azten ikusten. Literal. Ke guai, orduan herrixen gustora bat eza. Oso gustua. Nahiko da hori, Zaldibin adibidez badagola ohituraren bat, adibidez, altxasun, San Juan egunean, edo San Juan gauean, egiten da enramaden kontua, jartzen zaizkio. Enrama? Zer da hoi? Enramadak. Erderaz, euskeraz dakit nola ditzen zaien fresno, nola da fresno? Boa, gaur azako berbaik estena. Fresno, mondeju, fresno. Bueno, kontua da, San Juan gauean, altxasun, egiten dena da, parrandan zaudela, mozten duzu arbola bat ormendian eta jartzen diozu gustoko duzunaren balkoian. Ala, ze polite. Lore sorta batekin batera. Baina itzi hori jendi benetan eitzen dau. Benetan eitzen dau. Eta zukin itxosu. Eta kontrara, gaizki erortzen bazaizu, jartzen diozu txopo bat. Dela olako zuaitz luze palo bat eta buruan dauzkagola. A ber, baina aukeston polemiko izeleike. Ja. Eske izan da. Eta itxosu, Bai. Eta noiz jarri zuen txopoa? Niri ez. Hombre, onera ez txarrera, eske ni 5. pixu batean bizi naiz. Osea, esan nahi dut. Alara esan dizuet, urtero eskatzen ditut, ez izkidate jarri, ze ez daukat, ez dago inor jarriko didanik hori, eske aparte 5. pixu batean. Aitzi, baina nire galderia, zuki pintxosuz? Nik ez. Vale. Porque justo altxasun ez dut izan, hola, ez? Baina, jentik, zureko areako jentik eta ipintxo itxu. Bai, klaro, bere parejari, bai. Hori, baina parejari, horrek ez da ulotzaile moten. Baina en plan ligoteo ere. Baina deklarazioan bat bai. Bai, klaro. Igual gau hortan batekin ligatu, eta bere etxera joan eta jarri. Bai, benetan. Zuratute zegoen. Eta gero egoten da lehiaketa, hori gaur egun egiten da, lehiaketa egoten da, enramada politena ez dakiz zer. Hala. Baina hau da, 50. hamarkadatik egiten den gauza bat. Ze politxe. Ama ona. Bai. Eta daude bideoa... Karo, politxe alde ona. Ze txarto jaustatzen nahi pintxe. Karo. Ni zemat txopo jarriko nintxu. Mundu hontan. Ba, berez bai. Jolin. Baltsasuko hauzia pasazenean, bai. Gertaera guztiko pertsona bati jarri zioten txopo bat, baina igual 7 metrotakoa. En plan... Exagerau bere etxeko hor paretan. Osea, karo, mundu guztiak ikusten du hori. Ja, eske, ostras. Claro. Ze fuertea hoi, Eta bada, holan urtero pertsonan bat eukitzen da bena edo? Txopoak ez. Ez? Bueno. Ez. Eski imaginau, zure herri xendenpora osunulako bat ipintxotzuela. Urtero txopok. Urtero. Keba. Igual nahi gabe, jente askori pasazaio enramada jarri beharrean, nahi gabe jarri duela txopoa.
Bueno, sin más, hori. Eta Zaldibin badago olako... Hombre, olako hori nik behintzat ez ezagutzen, baina igual hau planteatu behar dut. Urren urterako. Altxasun itxen dute, hola eta hola, guazen itxea. Eski polita da, ez daki. Bai, oso politia da. Bai. Eta Markina? Markinen ez daukegu lan olako itxuraik. Ez esango neuke. Markina inzoragarri izateko baten bat egongo da. Bai, bada zoragarri xe, baina ez daukegu, edo momentutan etxate torten lan oitxuraik burure, ez dakit. Hori, Markinan izan zen hor baserri batera sekulako harri bat erori zela menditik. Bai. Kriston harria. Osa, mendi batetik jauzi zen kristona, hola, Elisa bat ibela ingurun? Hori gaitxe zabitze? Ez. Ah. Nola dakit nik hau eta zuk ez? Ose, nina detin zoom in bat Malenen aurpegin. Bai, tal cual. Dago, rekalkulando. Ja. A ber, baserri Zara, otxe momentu na hori memi matematika kalkuletan. Bai, hori da. Baserri bat Markina inguruan erori zitzaion menditik eroritako sekulako harria. Ez que kristona. A ver, baina. Nola ezakizu. A ver, baina, hau harri xauz lan? Bai, akordetan hau pasau zala. Baina, ostra, Malenek izateko, hau nere txia da. Aztuten euken hau, da ez dakitze baserrian. Ez que kristona da. Zuk imaginatu, harri hori, duela 50.000 urte hor, Ostras. eta orain erabaki du. Ai, ama, eske gaiatik atotan aportute. Bai. Ez que ze fuerte. Ez, bueno, hori bintzat ez hartu Markineko itxura edo ez haugarren du. Ez di da jauzten normalik harrixek, gertatzen. Markinen normalin ez etxaku pasean. Bueno, Markinako batzuek kriston harrika da. Harrikadi bauteu, baina harrixek etxakuz jauzten. Daukauzena da, 2 meteorito zati. Arratxinean, hori. Eta bertatik azpitzik pasean basa ikutu barik eta 3 buelta emoten mozuz, suposatzen da parejito petazule. Vale. Aitzi nahizu, parejito pau. No me apetece. No te apetece. No Es que bezlan apetece. soluzio Soltera zaude haitzi? Bai. Qué bien. Bai. Segundo. Zena ondo haitzi. Jode. Ze ondo bitxasatzu. Solteria gozatzea marabila bada. Nibe solterana. Zure bai. Alkarazga soltera? Bai, liatuko gara, Malen. Vale. Venga. Berriro. Da liatu. Baina, eske benetan, gero, hemendik urte batzuta esango ez dute, ala, ordun soltera zeon. Ja. Akortan hau indala gitxi igendule komentarixu. Eso indala asko igendule komentarixu. Jo, zelako peni aspaldizto guleko inzidu soltera alkaraz. Ja, ze nik ego naizenean zuez eta zu ego naizenean ni... Buah, claro, eske lagunekin no kontzientzia hola. Bai. Hau da zuen urtea. Hau da gure urtea! Bai. Baina hemen arazo bat dago. Ze izan daiteke mutil berdina gustatzea. Ke ba, gusto diferentzia duke, zaitzi. Ez hain diferentik, Ez. Benetan? Osago nuke ez, Noiz da pasau zaizue? Mutil berdina interesatu. Ez interesatu ez. Ez. Bueno, bartun. Baina bestelan hori itxenda eslan da, repartu itxenda. Reparto de temas. Bai, zutzat gerritik gora, netzat gerritik gora. Qué feo, Qué feo eso. Ni gerritik gora, bezeres. Osea, impactatu nahu irudiak, Baina, ke baitzi, ez dut uste hain guztu barri joko. Nik esango nuke baietze. Bai? Badago bat konkretuki, biok esan duguna. Ojo. Baki zen gaitxe zabezat. Ai, ama, claro. Venga, sartu pitido gero, baino jakin nahi. Izena esan geu. Bai, jarri. Bai. Egon gara, bueno, gusto eta... Amorixuei, gustuk, maitasuna. Zuk daukazuela prototiporen bat, neska edo mutilen artean. Edo ez. Izeleike fiziku pertsonala... Gauza bat, aurreneko gauza bat, garrantzia handien ematen dio dana da, barrea. Bai, Osea, nik pertsona horrekin barre egin behar dut. Ze bestela, baino, ja gaina da, hain muturrekoa da, bestela ez nau erakartzen, bestela ez nau maite mintzen, barrea da aurreneko faktorea. Eta pasau izeatzu adibidez, imaginau pertsona batek hasieran barreguri motutzua gero jastutzen moten. Bai, klaro. Baina nik uste Bai, beti pasatzen dela. Pasatzen da. Eta pertsona batek egiten dituen gauzetatik hasierako hilabetetan ez izu maniarik sortzen eta gero akatu ingo zenuke eta burua arrankatuko zenio. Total. Baina hori harreman guztietan pasatzen da zerbait dela, pentsatzen dut. Baina horren gainetik harremanak bizirik irauten bali badu eta zuk eskatzen dituzun txek garantzitsuenak betetzen bali baditu, aurrera zoatz, azken finean. Ai, ama, aitzi, ontxakorda batek kontauzen du nin plaixen
zure ligoteo momento bat itzearaten da, izan Bueno, o sea, guapa, claro. no sé qué. Hori izen da zure ligetako esperientzietako bat, eukizulan beste barregure askoik edo... Hola, destakaute gatu atzunik burun. Bai, adibidez, Salamankan oporretan egon da igual, batzutan igual pentsatu izan dutela, naizena baino gaztetxoagoa naizela. Eta gertu ez ezkizu, 20 urtetik berako mutikoak, ez orain, baina bain dela urte batzuk, perdona, ¿quieres rollo conmigo? No. Y con mi amigo, pues tampoco. Pentsatzen zula. Ai, alma de kantaro. Ai, kari! Bai, baina, ezer situazio desatxeginik ez, baina, horako situazio komikoak edo, esatezula, ai, eske, zelikatzeko modu diferenteak eta batzuk ze txarra. Ja, total. Zuena saligetan. Ez, de hecho, gaztetan, adolescente ginenean eta parrandarateatzen ginenen, seguro nintzen nire kuadrian gutxi naligatzen zuna, ze juerga gozoa pasatzen un anormala nahitzen, zen ere pasioa hori zan, orduan. Danak normal dantzan zeunden bitartean eta jendeak inarremantzen, ni igual nion, etxea jatzen nintzen goizuko bortan, gaur ere ez dut liga, pues, normala. Bai, nire pasioa zan parreitea eta jendei parreinaraztea, hortikan aurrera, baina beste guztia bigarren maila batean zegoen da, garo, hola ni joan. Ze pentsatzen duzue adin desberdintasunari buruz? Osea, ez, badaude harremanak zeinetan, imaginatu, berdin diten, neska mutila, egia da, osea, importantea dela generoaren kontua, baina, bueno, kasu honetan, bateko 20 urte eta besteak 50. Zer iritzi daukazu? Niri iruditzen zait aberrazio bat. Ja. Niri txokantitxate bai, pertsonalki. Baina ez dakit, txokantitxate normalin ikustotelako gainera patroi hau errepikatzen dela neska gazte, mutil, 50, ez dakit. Bai, netzako aberrazioa zentzu hortan da gehien bat hola ikusten dalako. Neska gaztea eta gizona askoz ere adinduagoa. Kontra posizionatzen naiz generoaren kontuakin netzako bada importantea. Bai. Netzako bada importantea. Ze neska gaztea eta mutile asko zelduago bat danean, inork jauain gehiago baino normalean edo orain arte bintzat inork etzun kuestionatzen, denantzako gizon hori izan como, tio, ze ondo, neskatxo gazte batekin. Bai. Eta alderantziz danean, baina gaur egun ere, nik baditut lagunak bea baino 7-8 10 urte gazteago komutil batekin dabiltzanak. Eta komentarioa alde eginda ere, komentario egiten da. Ke lista! Ja. Esaten dezula, noiz utziko dio honek gai propio bat izateari. Osea, ze alderantziz ez da gertatzen, alderantziz 10 urteko diferentzia mutila zarragoa dean oso onartuta daukagu. Yeah. Baina, pentsa, 10 urteen ez da hainbeste, osea, ez da bateko 20 eta bestek 40. Osea, 10 urteko aldea, neska zarragoa denean, ja, txokantea da. Hori iruditzen aserretzen nauen zerbait dela, baina ez adina beragatik, baizik eta jendearen ikuspuntuagatik. Bai, ados nago esatezunarekin. Bai, hau kordetana... Garai baten Laura Eskanesek ibala berba zeberago zan pioa denpora ristoaz. Bai, mitiko risto. Eta garai hortan, eitxe bala berba, el amor no tiene edad, ez dakiz zer, eta gero, ez dakiz bat urte gerora, esaten da bela, bai, gaur egun konturetzena baietz, eta, gainera, riston kasun patroi bada. Claro. Hombre, es que beti kasualidades neska gaztik inoten da. Sekulo ez da 40 gorako bataz. Ematen du joaten dela bikotea bilatzera guarderiara, edo ez dakit. Bai, bere patroia da, berak patroi jarraitzen du, eta inork ez du konstionatzen. Ja. Baina egixean... Bueno, gaur egun txiste asko egiten dira restorekin, Baina egixean eskizarra bada askoz gehiago kostan dela onartzi, Bueno. Da hori, urriña junbarik, geuri be batzuan raruta nahi txaku. Claro, eta naiz eta zure komentarioa positiboa esango dugu kakotxe artean, ke lista, esan dezula, ja, juizio bat sartzen naizea, ke lista horrekin, ze alderantzitzetzen nuke egingo komentario hori, ke listo beste. Edo gutxiago ingo zenuke, edo elizuke hainbeste txokatuko. Derrepente neska 10 urte zarrago izatea, iruditzen zaigu, gaur egun, eske... Eta poko se hablas, ez dugu komentatu, baina harreman
mutilen harreman gehietan ere bai, eta ez hainbeste kanpora begira baizik eta sexu harremanetan errepikatzen den patroi bat da mutil gazte bat senyor batekin. Osea, sexu harremanak diote. Eta hori ere oso jebia da, nola gizon zaharrek bilatzen duten armairutik atera berri den mutil baten... Xamur bat. Hori oso jebia da, Osa, nire imaten dit beldurrapur bat. Ezakit nola bizi duten nahiek, baina... Ezakit, informazioa falta zait. Nire bai, baina lagunen bati bai entzun izan diot esperientzia eta jebia da. Nola dauden haien bila, como... Porque hor, kriston botera harremana dago ere, bai. Ja, nesken artean ez dut uste hori beste pasatzen danik lesbianen artean. Ez daukat olako... Ja, nik justo nesken artean ere ezakit, ez dut inorena entzun. Baina gero egixe da, geuri be, listo? Txain, Bale, azkenengo komentarixu. Baina gero egixe da, geuri be, ez dakizuei pasabatzen, baina nik betian ikukiot zartute, beti nausixauetan fijeti. Ni neu be gazteauetan, igual ontxe zer gehitxua, baina oin arte beti zarrau. Zori be zartute daukeu, Bai, asiratik daukagun zerbait da. Orduan, patroi horren arabera jokatzen dugu denok. Bai. Ez. Igual bai, nahi gabe ez dakit. Noiz bait gustatu da izuzu baino gazteagoa den mutilen bat. Gaur egun bai. Bueno. Niri be gaur egun bai, baina ontxe, Osea, ondala ese besarte balorau be neuke ingo, Da gaina holan, balorau be neuke ingo. Da gero aztena pentsan dezaut, itzela txorra diberez. Ja, total. Bai. Ja, egia da, bai. Bueno, da berdina, zu 25erekin 18ko batekin ibiltzea. Hombre, ez. Edo zu 30ekin 25... Diferentea da. Karo, diferentea da. Oso diferentea da. Bai, nik uste. Bai. Eske, 18 oraindik zaude hor, labetik atera berri, Tal cual. Arrautzatik urten barri. Posible da, posible da, baina bueno. Bueno, total. Bai. Sandia Belarritakoekin agur esango diogu elkarrezketaren bigarren parteari. Ez nuen espero hori, tia. Entzulearen galdera. Bale, bueltauga eta bueltaukoa entzularen galderarekin. Aste hontan bialduzkule Maria Galdeanok. Guazen entzuta. Kaixo, benetan zabiz, Maria naiz eta nire galdera da. Aditz bat, aukeratu beharko bazenu, zein izango zinateke. Izan, egon, edo irudi, edo iruditu. Hau da, zer, estar, o parecer. Eta zergatik. Ba, nik aukeratuko. Osa, ni aditz bat izango banintza, izan. Izan. Bai. Zergatik. Edo hori nahi nuke behintzat. Iruditzea idalako, izan balimazara, beste guztia horren jarraian etorri beharko lukela. Ona. Ez? Oso ona. Oso ona. Ni banaiz eta beste guztia atzetik dator. Dilo! Oain zenbatetan lortzen dudan izatea, ja beste kontua da. Ja. Ba, egisa bereze. Bai. Bakizu aitziber zarela galdera hau erantzun zezaken bakarra. Bez. Zerbaitetako da honi hemen. Nik uste bai ez, oza, nik geratuko nintzake. Hora gatuko gineake. Hombre, galdera zaila da, Baina pentsatzen badezu funtsean, zu, balimazara, beste guztia atzetik etorriko da. Bai. Ez? Osa, garbi euki bardezu zeintzean. Eski imaginetana era absurdo baten erantzunko egunkela tipo, egon, jarritxe goteko. Total! Eta ni hemen lista plantak egin nahian. Izan, balimazara. Ez que, hau borrela da. Jarritxe goteko. Bueno, erantzute galderi. Hobeto ezin dan ez erantzun, goizgo ez erantzuta. Haino ondo erantzun duen ez opari bat daukagu beraren. Hoixe beroi. Horai bai. Eta garbixe! Ez da garbia! Bai, hori erabili gabe dago. Eskerrik asko, ja ekipokoa naiz, Bai, superrondo kamisetarekin, bai, superrondo gatzeatzu. Benetan, zabiz? Bai, oso ondo. Eskerrik asko, neskak, Zuri, Joaitz, eskerrik asko etortearen, ja lantaldian parteza supergustora, gabaratzu. Ja ekipukuna. Bai. Despeditu ja betirako. Betirako, ja naiz gehiago etorriko. Hombre, ja nos vale. Igual bai. Azkeneko temporada egiten dezunean, despeditzea etorri nahi da. Bai, eta hori janda eusan. Baina asko falta da hortako. Monjanju! Zer da monjenju? Mondeju. Mondeju. Ostia, tu. Nik jarriko dizut egunen batean. Jarriko du hemen monjenju. Monjanju! Gero kontatu bertzeraten don. Nola? Mondejua za bertzeraten don. Gustatuko zaio. Niritana gustatea ziko. Vale, ordu bai. Fijo.
Orduan bai. Gustora goza. Oso gustoa, eske beti egan pasatzen zait. Oso gustoa, bai. Jo, hori gaurko izan dena, kistan random. Ja, total. Berbenir. Igual bai prestatu behar genuen apur bat gehiago, tamén te digo. Baina berbenir, hori dauke. Baina, izan da lagunarteko koarriako edo zein poteotako elkarrezketa bat. Total. Ya está, bai, hori da, ez dezuela, zer da itzengo dugu hontaz. Falta zaigu ardoa. Cago en la leche. Hain nire proiektu mantekila asko. Ai, bai. Guztien oinarria. Guztien oinarria, eskerrik asko. Bazilatu egiten hau, porque beti konbidatuari esaten diot, hori da honena, eta malen, Bai. guztien oinarria. Hori guztia daude horrekin eginda. Iritsi orduko, Ada, gero nahi esan diazunen, zu badaukazu zearen bat, obsesioren bat, ja, itzi horrena bak ezein dan. Bai. Ematezun golum, Goxo nahu ba, obsesionada. Que exagerada. O sea, Hartu eta jandero konetatik, hau da guztien oinarria. Guztien, danak honekin dinda daude. Guztien gorputzat. Dena, hoi, eginda honekin dinda daude. Ai, aitzi horrena zara. Egarra Sartu zeaten. ate risa floji, tio. Ja, ego aixi. Joder. Vale, Bueno, ba, despeditu egingo gara, aitzi mila esker, urrengor arte, azken denboraldia. Bai, azkenengo denboraldixen etorriko zabarriko. Ez dakigu Vale, noiz baina zango ez naiz den. armarioan egongo, bale? Ez. Ez, Kanpoan egongo naiz, Armaituz zorreando, kanpo estrauko eta gero gisa. ja, Hori da. Vale. Baina, Ai, ama. esango nuke azken denboraldia laster datorren. Osea, esan nahi dut, eski ya Nola da, zenbagarrena da hau? Hogeta zeigarna. Osa, ez baina laugarren urtia. Bueno, Ez daukagu gonbidatu gehiago. ja, hori da realidad bat, ez? Claro, hori da realidad. Honek muga dauka. Zati Ez etxate dakigu hasten zuen etxeko jendea elkarrizketa Pentsau zen. Etxeko, Pentsau en plan, Pentsau nonos atal bat eitxi gure amekin, baina ez da posible. ez da posible. Nire amarekin behintzat Ez, ez. nire ama pestau nahi. Oso Edo, isila lehen da. duzure, jende ez ezaguna. Bezeta anonimoa hori nonos pentsau. Bezetan hori, baina nor interesatuko zaio. Ba, edo zeini, Herri jendea ja nazkatuta Bai. dau Aitziber Garmendia 7. aldiz ikusteaz. Ez dago Ez, nazkatuta. Bakizu Googleeko topaketetan ikusi gendule Aitziber benetan zaiz Garmendia Aitziber altura. Garmendia. Altura. Altura. Da. Nire bai jarri didate hori. Eskela. Aitziber Garmendia, eskela. Komentau gero hori. Aitziber Garmendia, eskela. Pareja actual, novia, novio, hijos. Bai, txoine, kotiatu behar dugu, a ber ze Ba, jartzen guri duen. nagertzenan benetan zaiz Aitziber Garmendia. Beti, lehenengu. Claro, es que irugarren aldiz etorrita. Ora inkiliki, creo, Aitziber Garmendia, Mortos SL. Aitziber Garmendia, programas de televisión. Aitziber Garmendia. Aitziber Garmendia, pareja. Aitziber Garmendia, bicotea. Aitziber Garmendia y Lucía. Aitziber Garmendia, hijos. Aitziber Garmendia, pareja actual. Aitziber Garmendia, altura. Bai. Eskela ja junda. Eskela ja junda. Bai. Eskerrak, behintzat, ja bizirauten. Osa, bizirauten... Nirean, Aitziber grados edad, Aitziber grados Wikipedia, Aitziber grados Muñoz, Aitziber grados altura, Aitziber grados de dónde es, Aitziber grados limbo emerekin, dela enerekin, Aitziber grados eta malen altuna, Aitziber grados podcast. Ai, ama, ez dakit nintza agertzen da. A ver, malen altuna. Malen altuna biteri, malen altuna EITB, malen altuna de dónde es, malen altuna edad. Altura es porque ya ikusten da, zu normala zarela. Abizen aberak Vale, ere altuna, de esaten du. dónde es? Jode, gitxitzen esango baneulez. Altuna, altuna. Es que pareja artistiko bezala, malen zunola altuna zean, malen altuna, eta Aitziber bajuna. Por favor, egin bar dezu, Claro. Pentsatu inoiz. Lau temporada kosta zaigu ontaz jabetzea, Vale, altuna y Eta Aitziber bajuna. Buah, chaval. Qué buena, Nik erosiko nuke hori. Hostia, ze hora. No nos son zein bigora. Aunque sea sekzio bat, benetan zabizen. Altuna eta bajuna. Altuna eta Bai. Ostra, sekzio barrix igual de moraldi Bai. Sekzio berria inauguratu dugu, oraintxe bertan. Nahizu ekariz, altuna eta bajuna iruzkinetan Nola ez ikini. dugu sekula pentsatu, Ja, nago sekulo beze. impactada. Egixe da. Las rubias no son tontas, las rubias no son tontas. Las rubias no son tontas. Vale, listo, Karis, amaitxen bigu. Ya está. Amaitxen bigu, ya tonterixi juten daukeu. Vale, eskerrik asko aste hontan guazeotaren, datorren astin beste kapitulo bat eukikau, iruzkindu, jarraitzu Aitziber be, eta agur. Aio, pelaio.